Eta gaurkoan, Lizoin eta Arriasgoiti Ibarrera joanen gara, izan ere Hilarrien erakusketa bat eta ikuskizun bat antolatu egin dute, eta bertako bi bizilagunekin egoteko aukera izanen dugu, paperean begiratuko dut, ez ditut izenak gogoratuko, Koldo Albira eta Itxaso Etxepeteleku, arratsaldeon bioi, eta ongi etorriak Xala telebistara. Bueno, baditugu bi zatitxo, hemen antolatu duzuen erakusketa berezi honen inguruan, konta iguzu lehenik eta bien Koldo, pixka bat nondik sortu den Hilarrien inguruko erakusketa bat egitearen, zeren ez da oso ohikoa, ez? Bale, guk Lizoin herrian antolatu dugu, eta kulturgenean Elizar izenekoa, hor jaba genituen hor estela pilo bat, gordeta, eta egia da 2000 urtean edo antolatu zela beste erakusketa bat, eta hortik geroztik topatu dugu hainbat Hilarri berri ez. Orduan pentsatu dugu, momentu hona zela aurkitu ditugun guztiak erakusteko. Eta hori egin dugu, bildu dugu Ibar osoan 60 Hilarri inguru, eta erakusketa osatu dugu modu berezi batez edo esan edut modu artistiko batez, oso polita dago, eta nahi duguna joan daiteke ikustera. Eta nola da antolatu duzuen egitura hori? Esan nahi dut, beste erakusketa askotan Hilarriak adibidez bakarrik ikus daitezke edo alde batetik, edo hormaren kontra jarrita daude, hemen daude enbor batzuen gainean jarrita, bi aldetatik ikus daitezke, eta argitasunarekin ere jokatu dugu zerbait, eta geratu da oso ongi. Non ikus daiteke erakusketa? Kulturgunea da Elizar izena du. Izan zen Lizoingo Eliza zaharra eta gu bihurtu dugu kulturgune. Nortzuk zarete erakusketa honen antolaketa lanetan zabiltzaten? Hau atera zen batez ere kultur batzordetik, hortik atera zen talde txikiago bat, eta horrek antolatu du erakusketa osoa. Hau martxoan, ez? Martxoa apirila horre inguruan ireki zenuten, zenolako harrera izan du erakusketa honek? Inaugurazioa egin genuen martxoaren amaieran, eta horrek ekitaldi bat egin genuen, eta 200 bat pertsona etorri ziren, eta eguraldia beti bezala oso traketz izan zen, jende dezente hurbildu zen, eta hortik geroztik beste 200 bat edo etorri dira, irekita dago asteburu guztietan eta jaiegunetan ere bai, 12-etatik ordu bietara. Dena den, zer da ikus daitekena? Ikus daitekena dira Ibarrean dauden Hilarri guztiak, eta gero egia da kanpotik ere ekarri ditugula beste 3 edo oso esanguratsuak direlako. Eta hori da, ikusten dena. Eta zer dira, garai oso desberdinetakoak edo zein dira erakusketako Hilarrien ezaugarriak? Ezaugarriak dira denetari dago. Denetarik, ez? Oso zaila dezatea ze arotakoak diren edo. Oso zaila dira, ze ikurrak edo errepikatzen dira beti. Orduan ez dakizu noiztik ez ziren egiten horrela, ez dakigu. Baina, gehienez, esaten dute gehienez izango direla erdi arokoak edo. Baina batzuk bai direla zaharragoak. Eta gero baten bat bereziagoa da. Beste batzuk berriz, toki askotan ikus daitezke antzekoak. Baina baten bat bai esanguratsua dela, adibidez pertsona bat agertzen delako, edo beste batek letra asko ditu eta ez da arrunta, eta Baduzue hor herrian edo Ibarrean baduzue adituren bat Hilarrietan edo egiten duena? Egia da, erakusketa antolatu duen talde horretan, talde txiki horretan, batzuk direla irakurri duten beste, bai. Beraz, alde horretatik baduzu abantaila. Bai, orain bai. Harremanetan jarri gara beste aditu batzuekin ere. Etorri dira, batez ere, etortzen den jendea, interesa badu, interes berezia,
gauza hauetan, ez da oso erakusketa arrunta, esan nuke ez. Bai, ez da ohikoa, ez? Bai, ez da oso ohikoa, ez da oso ohikoa. Orduan, etortzen denak normalean ja badu interes berezia hilarrietan. Eta pentsatzen dut hartuko zenutela herri desberdinetatik, ez? Bai. Iaia ez herri guztietatik, baina iaia. Beste batzuk desagertutaz daude eta ez ditugu topatu, beste batzuk bai, topatu ditugu beste toki batzuetan. Eta hala. Noiz arte bisitatu daiteke erakusketa? Irailaren azken asteburu arte. Beraz, oraindik badago denbora, Bai, badago. Ara gerturatzeko eta ikusteko. Bai. Oso ongi, bueno, beste alde batetik itxaso, zuek ere antolatu duzu honen inguruko ikuskizun bat, konta iguzu zergatik bururatu zitzaizuen eta nolakoa den, honekin zer ikusia duen ikuskizuna. Bueno, pues, kultura batzordea egin zigun proposamena, ikuskizun bat egiteko. Eta, claro, pues, zeri buruz hitz egin behar genuen, pues, heriotzari buruz, ez? Baina, claro. Ez da, eta orduan pentsatu genuen, heriotza ez dela bukaera, baizik eta bidai bat egin behar genuela, eta horretarako, pues, gorputza ateratzen den arima, pues, egin behar dugu bidaia arima horrekin. Eta berriro bizitzara bueltatu, ez? Piskat, hori da gure ideia. Zema denbora eramazua prestatzen? Eramagu ja, proposatu ziguten erakusketaren hasieran, ez? Irailan, hartik aurrera pentsatzen, plan egiten, eta hori, 2 hilabete. Nortzuk zarete parte hartzen duzuenak, honetan? 4 pertsona gaude, badago argizkalari bat, Gorka Sola, musikalari bat, Jon San Martin, margolari bat, Mila Bog, eta ni dantzaria egiten dugu. Beraz, egiten duzue nahasketa handia, ez? Bai. Osagai artistiko ezberdinak, ez? Musika, dantza... Irudiak, eta, irudiak da proiekzioari buruz eta gero pintura ere. Eta erabiltzen duzue erakusketako Bai, hilarriren bat, edo... Bai. Dena hilarri buruz. Hartu genuen lekua, hilarriak, eta horrekin egin genuen ikuskizuna. Okertzen ez bali manez duela gutxi, ez? Egin zen duten entxegu orokorra. Bai. Eta zer modu joan zen? Bueno, ondo, sala batean sartuta eta geroan, badaude, esan duen bezala, daude hilarriak leku guztietatik. Orduan, guri gustatzen zaigu leku guztietatik mugitu, ez? Utzi pertsonei, espektadorai hor geldituak egotea, baizik eta parte hartzea. Eta orduan, baina ondo. Valorazio ona egiten duzu. Bai. Bueno, benaren ekainaren 17an, ez? Egingo duzuen, nun izango da eta zorditan. 6:30, Elizarren, eta erabiltzen dugu kanpoko eta barruko lekua. Beraz, izanen da mix txiki bat. Hori. Oso, ongi zikloa, ez? Izena du, zergatik hautatu duzu izen hori? Zikloa, da horregaitik, ez? Heriotza eta bizitzaren zikloa, ez? Nola da bidai hori guk aukeratu duguna. Hartu dugu, ohitura begiratuta, hartu genuen ideia da pixkat heriotza eta gero, arima, joaten da hortzadarri buruz hilarriraino, eta gero hilarritik euriari buruz doa berriro bera. Horregatik, ez? Hori da gure zikloa, ez zikloa. Eta parte hartzen duzuenak zarete Ibarrekoak ere? Ez, gu gara Iruñekoak. Iruñekoak. Eta zuei proposatu zizueten, ez? Bueno, Iruñetik ez dago hain urruti, ez? Urbil daude. Oso, ongi beste zeo zerre edo, baduzue esku artean, edo honekin ja pixkate itxiko duzue? Ez, oraindik falta zaigu jardueraren bat egitea edo, hitzaldi batzuk egingo ditugu, eta gero amaierako ere prestatu dugu gauza batzuk, jardunaldi batzuk hor interesgarriak, hitzaldiak eta bar. Eta gero egin dugu katalogo bat, oso ongi dagoena, adituek esaten dute primeran dagoena, museoetan egiten dutena baino ez politagoa dela, eta salgai daukagu hor, 5 eurotan.
Bueno, eta beraz, postalak entzun ere egin egin ditugu. dituzue gauza desente, Bai, bai, ez? bai, bai. Eta oraindik hori falta baldin bazaizkizue hitzaldiak eta Bai, eta tailerraren bat egingo dugu aurrekin, bai, gauza dezente falta zaigu oraindik. gainera gaur egun, ez, ia gehienek erabakitzen dutela erraustearen kontua, ez, badirudi ilarrien etorkizune ezakite. Bueno, berriak egiten dira, asko. Bai. Bai. Eta horiek ere aztertu dituzue. Berriekin ez gara sartu, baina bueno, egia da gehienek errepikatzen dute zaharretan agertzen diren ikurrak. Bai. Oso ondo. Bueno, bikote, mila esker animatuko dugu, ez? Jendea parte hartzera bai ikuskizunean eta baita erakusketan ere, mila esker. Bai. Xaloa telebistara etortzagatik eta zorionak egin duzuen lan guztiagatik. Eskerrik asko. Mila esker. Vale.